Hondartzara? Zera. Aie, goaz. Nora goaz? Autobusera. Guazen. Bagoaz? Eta nora? Nora goaz? Beteko parkera. Guazen! Barrura! Venga, sartu. Guazen, guazen. Zer? Jumar dugu? Autobus batean jumar dugu? Zer? Zer da orane? Iker ez zure naia da, bai. Venga, guazen. Nora goaz? Aietera. Nora goaz? Kaixo. Aitortxo, Mara. Nora goaz? Kaixo, bikote. Kuku. Egunon. Egunon. Naroa. Nathan Telmo. Kaixo. Egunon. Ah, primeran? Animaliekin? Txakurra dago? Ah, mendi. Egunon, Sara. Egunon. Kaixo. Zer moduz zaudete? Egunon, taula unai. Egunon, Gia. Egunon, Inez, Ane. Zer muzazte horrondo? Egunon. Kaixo. Zer muzazte? Ondo? Kaixo, Nerea, Aimar. Zer muzure txapela? Nun daukazu txapela? Hemen. Egunon. Kaixo, Ander. Aimar. Ondo zazte? Bai? Zure txondon atak daude? Hola, kikiki egiten da? Zer daude, Sofia? Usoak eta atak. Zer daude, ba? Zer daude? Zer daude hor?
ikusten. Atak! Batera zu? Kaixo, Clara, Alex. Kaixo, Íñigo. Vemos. Clara, nahi duzu? Txakurrari mandaria? Kari, nire ametxea. Txakurra, entzak, aitorri mandario dana. Goxoa naia? Hau, Aimarren azana txakurrari mandario. Sí, pero dale al chapurra. Y ahora al chapurra. Vale. Kaixo, Aitor. Txapeldun! Lasai, eutxi hemen. Venga! Hala, venga, animo! Ze ondo zabiltzaten? Bai? Animo! Bai, noski. Zer nazan? Eutxi hemen? Eutxi beran? Bai, aldezu! Begira, eutxi hanka esku batekin hor eta beste eskua jetxi hona. Venga, eta orain beste eskua jetxi. Hori da, eta orain mugutu hanka bat. Poliki-poliki, lasai, nik lagunduko. Laxe, nazan, ikusten ze ondo? Lasai, eta orain berriro. Jetxi eskua bera, hau, bera. Hori da, eta orain poliki-poliki, poliki-poliki. Venga, nazan! Venga, Sofia, lasai, lasai! Ze susto! Baina ze ondo, txapeldun! Kontuz, Natale! Hau, panetxu! Eta orain zein dator? Zein da hau? Sorgina pirulina? Ez, nika! Hau, Painez, primeran! Jarri berdearen gainean, bai? Hori da hori! Primeran, guau, txapeldun, jarri hortxe berdean. Hori da, orain gora, salto. Opa! Guau, Inez! Txapeldun! A ber, adur nola gestontzean? Adur? Adurtxo! Telmo! Ez? Ui!
Hemendik kontxara jutentzea? Venga, ba. Unas, yuhu. Apa Natalie? Yuhu. Aneh, kuci-kuci, Aiza, kuci-kuci. Bercanda. Hebat. Kabel. Venga, va. Zer. Jantzi? Iepa! Venga, beste bat! Iepa! Zer zabiltzate, jolasten? Ah? Enseñando. Kaixo, Aimar. Venga, va. Iepa. Kaixo, Adur. Kaixo, Inés. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Choque. Choque. Telmo, hachi, hachi, una esa torda. Nerea, gucci, gucci. Yuhu. Apa, Telmo? Yuhu! Yuhu! Kaixo!